Oh yeah. Oh yeah. Everything gonna be alright this morning. Dena, 40ko hamarkadan hasi zen. Hortik dator rock and rolla. 1950ko hamarkadan, Estatu Batuetan entzuten zen. 54. urtean, Elvisek bere lehen diskoa argitaratu zuen. Mundu mailako roka ezagutarazteko balio izan zuena. 1960an, musika estatu batuarra gogaikarri bihurtzen ari zen gazteentzat. Soinu basatiagoak bilatzen zituzten, bluesa bezalakoak. Urte batzuk geroago, blues beltza entzuten hasi ziren gazte britainiarrak, beren bertsioak jotzen agertu ziren. Rock and rolla, rock bihurtzen. Bandak sortu ziren, hala nola. Hauek, azkar promozionatu ziren, mundu osoan ospetsu bihurtuz. Rock garaikidearen oinarriak osatu zituzten. Hirurogeiko hamarkadaren amaieran eta 70ko hamarkadaren hasieran rock musikak hainbat azpigenero garatu zituen.